Sanaire, egunon. Egunon. Euskaraldiko arduraduna zira Ipar Euskal Herrian eta badakigu osasun egoera untan bizka bat gauzak komplikatuak direla. Euskaraldia hasi beharra zen azaroaren 20etik abenduaren 4era, hasi beharra da, mantendua da? Bai, atxikia da. Atxikia da. Atxikia da, eginen dugu. Ekitaldi ofizial bat bada, Bai. Hori atxikia da ere? Hori atxikia da, biztan dena ez naizen bezala, benen Nafarrotik eginen da ariketa hasi bezperan, azaroain 19 eta hor markatuko da ofizialki eta instituzio desberdinekin ere ekitaldia eginen dela, ariketa eginen dela, biharamunean hasiko da. Nun Nafarroan? Iruñan berean. Nola izanen da abia pundua baldin bada edo goizean, are hasten gira? Hasten gira, gero tokika nahi dute molde berezian markatu, badakit endaian nahi dutela saio berezi bat egin etxeta ikatitik. Bai. Eta horrek erakusten du jendea oino sortzaile dela, giro hontan ere, alternatibak atxemaiten dituela, eta nahi dituela gauzak markatu eta esku ez galdu. Euskaraldia da gure biziari lotua den ariketa bat, beraz, hor da goizian jeiki eta norekin eginen dugun euskaraz. Eta gure bizia agas aldatua da, azken egun hauetan gehiago, baina azken aste hauetan aldatua da. Horrek izan du ondorio, izen emaiteetan? Izan da holako flu bat, jendeak etzakian atxikia zen edo ez, gero haunitzek kontsultatu gaituzte, eta argiki jendea proiektatzen zen naizta eztabaidak izan, eta ez du jendeak etxipenean ondoratu nahi du segitu, eta bere ondoko etapa da materiala nondik nola eskuratuko duen, hori du kezka. Baitira alde batetik hau bizi belarri presten txapak eskuratzeko eta banatzeko, eta berzaldetik aurten ariguneak ukan ditugu, beraz arlo desberdinetako saltoki, elkarte, instituzio publiko, mediku eta horako zerbitzugune, eta horiek ere baituzte beren identifikagarriak. Beraz hori guztian nola eskuratu eta aitzina segitu. Oino izena emaiten alda? Nik egan ezake zinez orai hasiko dela jendea izena emaiten. Jendea erri batzordeetako jendea ezpaita ono hortan eman. Haunitz lan egindu errietan ariguneak atxemaiteko. Gaur egan dezaketana da 500 arigune bildu dituztela. Hori ez da posible sinauji lan bat egin gabe. Beraz erri batzordeak sekulako lana egin dute denbora gutiz. Eta ono lekuka segitzen ari dira. Gero lankidetza batzordetik ere bildu dira hainbat erriko etxe, 76 uste dut, arigune izaiteko, ez baita guti. Arrapostu biziki ona, biziki konten gira, eta uste dut barnekaldean bereziki loriatu direla erri batzordeetako kideak zeinta unkitu dute usaian euskararen mugimenduan ikusten ezten jende bat. Eta jende horrek baietze jandio, eta hori zinez baiko jada, eta gero guretzat naizta arigune frango etxia izanen den konfinamendu egoera hontan, hala ere guk nahi ditugu bildu izen guziak mapa batzuetara ekarri, telefonoetan eta interneten ikusgarri izaiteko, 15 egunez, edo zuen gauza baino lehen, arigune bat euskaraz hartzeko argi berde bat baita. Eta hor, 15 egunez, hariko gira 500 argi berde buruan, eta hori biziki importanta da. Eta hor, zinez, guai da, bazen alde batetik ekitaldiak antolatu eta berzaldetik hau bizi eta belarri presten izena bultzatu. Beraz, hor bultzatuko dute hau bizi eta belarri presten izen emaitea. Noiz arte beraz, finito arte, noiz arte izen emaiten alda? Mementoan azaroin 17, 19, bezpera hartio emaiten alda, gero duela 2 urte ikusi zen behin ariketa hasirik, jendeak giroan zelarik, izena eman nahi zuela, eta beraz luzatu zen epea, ikusiko dugu. Hau bizi belarri prest aipatu dituzu, egia da oraino deia luzatzen dugula, beraz izena maiteko. Nola da oreka hau bizi eta belarri presten artean bada oreka bat edo? Adituek erten dute untsalaz beharko litaikela nagusiki belarri prest, hori baita gure ohiko portaera. Euskara ulertzen dugun pundutik, ez gira denekin ari euskaraz, baitugu gure pertsona, gure tokia, gure egoerak, eta hori da belarri presta, baina hor jendea
orai arte ari da hau bizi gisa izena maiten. Askoz gehiago egiten zenetan, hau bizi Belarri Prest baino. Bai, poliki gehiago. Bitxi da ez? Bitxi, edo egan nahi du jendea zinez engaiatuko dela eta denekin euskaraz hariko dela, lehen hitza euskaraz emanen duela. Eta bigarrena, eta hirugarrena. Bai, eta bigarrena, eta hirugarrena, eta azkena. Edo oraindik zailtasunak ditugu zinez ulertarazteko engaiamendu potolo batela 15 egunez osoki euskaraz hartzea gure ingurumen batzuetan. Eta hori da, hau bizi da, euskaraz zinez denbora guzian euskaraz mintzatzea, naiz eta parekoak ez ongi ulertu edo ez... Bai, gero egokitzen zira egoeraren arabera, adibidez ogia erosten duzularik, elkarrizketa biziki sinplea da, egunon, bageta bat, milesker, zenbata, jo, elkarrizketa biziki sinplea da, beraz hor parekoak ez jakinik ere, hau bizi batek egiten aldu, parekoa ez palimadako deus erraiten, segitzen aldu euskaraz. Hori da elkarrizketa simple bat, baina beska bat komplikatzen, kakotzen artean komplikatzen balimada, hau biziak euskaraz segituko du. Segituko du. Nola eginen da ariketa jakinez konfinamenduan girela, ez gira etxetik sobera ateratzen al, bakrik lanera, medikura erosketak egitera, nola artikulatuko da euskaraldia? Segur da, paradak gutiago dugula gure bizi eremua zinez murriztua baita egun hauetan, eta ala izanen da azaroren ogoitik abenduain laua arte haintsegur. Hala ere, horrek egan nahi du, baditugula urbilago ditugun eremu batzu. Egan nahi du, segituko dugu lanean, segituko dugu ogia erosten, janaria erosten, segituko dugu lagunekin harremanetan, segituko dugu etxekoen goxatzen, eta hor dugu indarra eman behar, nik hasteko baitut bospasei lagun, liziotik frantsesez harremandu ginen, eta... Abisatuak dituzu? Nahi nituzke, urratz batzuk egin genituen duela 2 urte, eta hor, urrunago joaiteko, euskaraz gehiago hartzeko, zenta denek badakigu, denek ulertzen dugu, denek badakigu, baina azkira borxazari eta nahiko ginuke hori aldatu, hortako berda aipatu eta poliki joan. Eta hori norbanakoa, eta gero ariguneak, kitaldi batzu ez estatuak izanen dira, edo publikorik gabe eginen dira, bezakitzen zu baduten, baina beste manera batez egiten alko dira gauzak ere, guk adibidez igatietan arigune gira, kantu eskaintzak bereziak egin ditugu, mintzaldi bereziak, beste nolabait eginen da? Eta biziki importanta izanen da zuen jola egoera hontan ono gehiago. Jendea hasia zen antolatzen film proiekzio, bertso saio, mintzaldi, tailer eta euskara iniziazioak ere bai. Horiek denak molde presentzialean ez estatuak dira, biztan dena, borxaz. Baina ari gira jendeak antolatu nahi zuena kondutan hartuz alternatiba batzuen proposatzen. Eta hortako beroaraziko ditugu komunikabideak, sare sozialak eta nahiko genituzke ere streaming bidez antolatu mintzaldi batzu. Eta hortarako antolatzen ari gira ikusteko ze plataforma sortzen alden, jendeak interesa izanen baitu. Eta gero, erran duzu bezala, jendea konfinatua izanen da asteburuetan bereziki, eta asteburu horietan, jendea ultra konektatua da gaurko egunean, eta izanen du eskura zerbait interesgarri, alde batetik konfiantza giro bat ukaiteko euskara gehiago erabiltzeko eta motivatuak izaiteko. Iduritzen zait euskaraldiak hain olda gaundia ekartzen zuela, osasun egoera honek ere ezin duela gelditu. Eni erri batzordeko emazte batek kasik mokokatu nau telefonoz errandako talaik, hola, alegia deusez, eta ez estatuko balitz, eta kasik esatu zait, asaldatu zait, erranez, hoxe bezik ez dugu falta. Egan nahi du, olako jende batek ez duela eskua galdu nahi, ez du etxipenean erori nahi, eta emazte horrek egiten zautan, euskaraldia ez badugu egiten zer ondoko urratsa zer da, irratia itzaltzea. Eta nik hasteko arrazoin emaiten dakot, eta hori bera aski dut aitzina segitzeko. Eta bukatzeko sana ere, pentsatzut helburu zonbaitzu markatu zenituztela, arlo desberdinetan euskaraldia pentsatu zenutelarik, horiek berrikusi behar izan dituzu edo batez? Berrikusi, biztan dena ez dela guk pentsatu edo nahi ginuen giroan iraganen, euskaraldia, nahi ginuen beste giro batean iragaitea, eta hola, behen ala ere jendeak eskatzen du konfiantza giro bat eta motivazio bat,
Sortako ditugu mintzaldiak, aholkuak eta desafioak emanen sare desberdinetatik. Hastapenetik konfinamendua gabe eta ere, etzen kopuruan gure helburu nagusia, baizik eta euskara gehiago erabiltzea eta ariketa hobeki ulertzea eta hobeki gauzatzea. Hori nahiko ginuke lortu eta kopuruek segitzen balima dute hobe. Hasteko egun azaroa 6, 18 arte, 19 arte, oraino izena amaiten alda, beraz deia lutzatzen dugu dener izena amaitea. Bai, eta hau bizi edo belarri prest izena emaiteko, zinez bi klikez egina da, zure izena eta datu batzu emaitea da, eta gero egina da, eta gero ikusi behar bakotxak bere egian antolatuko du txapen banaketa, neurriak errespetatuz, eta albezain molde fidagarrian eskuratzeko txapa. Sanaire Euskaraldiko arduraduna Ipar Euskal Herrian, goresmenak egin duzuen lanaren dako, eta kuraia on segiderentzat. Bai, mil esker.